Para la uno que vengo de vuelta, Romebiko beste burruka batekin. Orain honetan, setio batetan gaude. Guk, Roma, setiatzen gaude galoen herritxo bat. Eta bueno, hori ikusten zenua gure asedio armak dauz jota fuego azteko. Eta, bueno, setioetan gomendatzen dizkizuetan lehenengo, bueno, gomendatzen dizuetan lehenengo gauza da lasaitasunez hartzea. Denbora dagoela, ordu bateko zua partida solasteko. Iaia ordu osoa gastatuko dugu. Hortik erditik ere egon joango naiz mosten zatiak baudatelako momentuak nun burruka bakarri den. Eta bueno, sekon bakarri burrukat nahi egiten, ba, ez dauka emozio askorik. Orduan, nola hasiko gara? Bueno, ikusten duzuenez, hasten naiz beti ate ireki nahian edo setio armekin. Da, egin beharko gomendatzen dizuetan lehenengo gauza egiteko. Setio armoekin ez badutu zuen lortzen ateak irekitzea, baina eskailerak eta bar erabili, hemen utzi ditudanak, igotzeko muraietara eta bar. Orduan, hauek hemen bere lan egiten ari diren bitartean, ba baita ere, besteen tropek, baja jasotzen dut hauek adibidez, 60 legin dira, ateia ia matxakatuta dago, hemen balista txikiak dira hauek, eta munizio gabe geratzen ari ziren, baina bueno, dagoena da, balista handiak izan arte, horro derrekargatzen. Zaska! Ez dut horrekin lortu zutela irekitzea edo ia. 86. Eneko 86. Listo, horrekin ateak zabalik. Olonoaren infanteria guztia sartu daiteke. Grazo etxen diot ondoari, geratzen zaio, munizio gutxi geratzen zaio. Balistei. Bainako gube infanteria guztia prest. Munizio esplosibora, ikusten zuenez aldatzen dut, pizkat bajak egin nahian. Zure jakena ez, haiek zazpireun soldadu gehiago dekote defentsan. Herriko defentsak direla eta. Eta nik orduan desabantai hori saiatu behar naiz murrizten aldudan erritmo guztian. Hori ja bidaltzen ditut uste dut lehenengo saldizak bidaltzen ditu dala. Ez, infanteriak. Eta generala biltzen dut baita ere, haiekin. Eta saldiekin saiatzen daizena da hemen dekote haien balistak. Zaten ez balistetara heltzen, baina emaitza zen izan oso ona esan dezagun. Hemen baita ere kontuz, zeren eta distantziako erasoak topak izango dituzte. Legendariakin eta beren izango litzateke formazio tortuga batetan aurrera egitea testuno gazonetan. Etxen dute testuno, bale? Testuno defentsa horretan joatea, holan geziak ez dieten bat afektatzen. Eta gainera, gero ere hemen muraiekin eta bar, sarrerekin jokoa pizka bat tenteldo egiten da, tenteldo egiten da, zeren eta adibidez Shogunean gertatzen da, Shogun bian, behin atea apurtuta, ez dira inorrena muraia esan dezagun, bale? Baina hemen naiz eta ateak ireki, jarretzen du haiena izaten, orduan ba, infanteria guzti horatzen da un poquitin como sartu algara edo zin gara saltu. Zeren eta ateak irekita dago, baina hiena da. Dauka hor pizkat ez bug, baina horrelako gauza raro bat. Eta orduan hemen nahiko tropa galdu nituen hemendik ara, hori mierda hori zela eta zati honetan nahiko soldadu nahiko galdu egin nituen. Hortik doazte saldizak, iaia hauek iaia heldu egiten dira, baina ez, azkenean ez. Eta guai gauza berbera. Jendetzen dira heltzen, baina azkenean zebez.
hile egiten dituzte. Bat, beitu, 0 eta lau. Osa, zabetzen dira, baina ez dute zer lortzen. Hile egiten dira zaldizak. Ikusten nola gartzen diren hori infanteria, como, aldugu edo ezin dugu. Hortxe ematen du lotzen dudala pizkate aurrera ematen. Hemen asko matxakatzen daute setioko armak, haien setioko armak, hemen asko matxakatzen dirate armier daudela eta pizka bat aurrera emango diogu. Hor sortzen nua ikusten duzuen ez? Azkenan lortzen dut, asko kostata, baina lortzen dut. Eta hemen azten da bigarren movida. Haie gure kontra egiten dute, bukaien kontra, eta hemen azten da bigarren movida. Hemen kristonen buda sortu egiten da. Kristonen buda hemen sarreran, beti. Orduan da... Gorako frame jeitxiera esan duan hor. Baina izan da beti kristonen budo bat, nun 20 minutuz, 25 minutuz, gaude hemen burrukatzen, kristonen budo batetan, nun ezin dugula ez aurrera ez atzera egin. Egun zaitzen ez pizkendaka sartzen, baina Gainera haiek hostigatzen daude, haien urruneko erasoekin. Hau da hemen nolan 10 minutuz. Hemen ikusten duzuena da, adibidez, bizkaten budau murriztu nahian, eta holan tropak bizkat deskantzatzeko, eta abar, kanporatzen ditut batzuk, holan deskantzatu egiten dute, eta itartean hau daude hemen jota fuego, porque ez du merezi hemen, kriston, hau izatea, bale? Hau hemen izatea ez du merezi, bale? Hau hemen holan egotea ez du merezi, ez dute zer egiten. Benetan, ez dute zer egiten, ez dute zer lortuko. Orduan, batzuk atzera bota, hemen mantendu, deskantzatuta egoteko, eta holan, gerorako tropak deskantzatuak dituzue. Ikusten duzuen ez hemen ja, nahiko txaurrera egin dut, baina oraindik hemen jarraitzen dugu. Hamago igual 10 minutu eta hemen jarraitzen dugu oraindik. Bale, orduan kontu handi zibili olako enbudoekin, olako ataskadekin. Eta oso arriskutsuak izan aldirerako. Oso arriskutsuak eta oso mortalak. Men dena galdu dezakezue, benetan. Hemen adibidez, lortzen ditut batzuk aurrera ateratzea eta hemen enfrentatu egiten ditut ja da. Hemen saiatzen dira rekontra egiten. Hori ja ikusten dut, hor prestatu egiten ditut, hemen badaude iaia jausita, hemen daude hauek ja nahiko deskantzatu egin dutera, freskak daudelago. Dago gure generala. Zute, ez dakit jurrez zer zen edo beste bat. Hemen, hauek botatzen digute, guk pizka bat nekatuta daude, nahiko nekatutak. Hauek pizkat freskoago daude. Baina, bueno, bat dira, gukiru eta orduan, gutxi gora bera, zaitzen gara aurrera egiten. Hemen hauek ja jostekotan daude, zei asko gertatzen. Zaitzen ez hemendik baten bat gehiago ateratzen, edo hauek hobeto esan da ona ateratzen. Hauei laguntzeko, hemen presiori jasotzeko edo, ez? Nolabaitean, nolabaitean hor mantentzeko lerroa eta hauek hemendik, hau da, hauei ez irabazteko eta hemendik ez etortzeko. Beste flanko bat gehiago zengo litzateke defendatzeko sarreran eta ja nahikotxo izan dugu sarreran. Hau nola ikusten dugu nola hauek ja josten ari diren, hau guzti hau daude guztiz rebentatuak, hemen hauek gure generala pizkat hostigatu egiten du haien tropak. Haien erretiratu egiten da eta hauek ja lortzen dute hemendik jartzea, hemendik posizionatzea. Hor prest, bada espada laguntzeko. Hauek ja erdizka daude, gure tropak be pizko bat hor dabiltzate. Pizkat aurrera inmango diot, pizkatxo bat gehi hau. Eta hemen, ja da, hauek ja irabazita daudela, hemen ja hauek
batzuk momentu egiten dituzte eta bar, eta ja hauek pizkat deskantzatuta gogoak daudela eta bar, bueno, kominen artean, bengo irazi diegu, eraso egiten diogu. Eraso alik eta lehen denbora behitu, 30 minutu geratzen zaizkigu bakarrik, eta alik eta lehen heldu behar gara hona gora. Beraz, imaginau. Hemen ja erazten dugu, sarrera hartzen dugu, eta tropa guzti hauek hemen bota, eta hemen gertatzen zaiguna da, hemen bezala. Beste enbudantzeko bat gertatu egiten zaigu. Baina hemen. Hemen berriz egongo gara beste iaia 20-30 minutuz burrukatzen. Justo biliko gara. Oso justo egia esan da. Deko gainera jen saldi pesatuak. Gure infanteria pizkanak alertuta gaude, nahiz eta infanteria asko izan, daude erdizka edo gutxagora, orduan, nahiko justo biliko gara hemen. Ez animatzeko. Orduan, nahiz eta hori iruditu ez, hori oso abanteia handia da. Eta gero ere, zaituko naizena bizkat aurrerago, hemendik esko zarrera ikusten duzen ez hau, momentu hori dago niri geziak botatzen, eta hori desgaste hutsa da, antzeman edo ez, kontuz dorrekin, kontuz alako defentsekin, asko nabaritzen diralako, askotan. Kriston defentsa honak dira, nahiz eta gutxi iruditu, gezi bat minutur edo 30 sekunduru gezi bat botatzea, nabaritu egiten da, benetan. Hor saiatzen ez pixka bat, hemen ikusten duzue, atzean daudenak, soberan daudenak atzean, pixkat alboetara botatzen eta pixkanak alboetatik pixka bat lagundu beste gure tropei, bale? Men batzuk atzera egiten dute, itzuliko dugu gasun alde honetara, edo na. Eta erako, saiatzen ez pixka bat albotik izten. Eta hor bidaltzen digu, preste unitate fresku bat hor. Bere soldadoi laguntzeko eta hor ja puta txikitxo bat egiten gaitu. Eta beste bigeia, hemen bezala, odoloste bitxia izango da. Hori guzti duzu ere baita ere nola generalarekin zaitu nahiz pixkat laguntzen, baina hor 10 bajaia jasotzen ditugu, dorrak dira eta atzera bota egiten ditut. Baina gutxienez, generalen laguntzari esker pixkat gehiago borobildu egiten diegu, pixkat erdian, zirkulo baten erdian utzi, gure tropekin, eta holan putada egin nahi, hori putada utza delako. Bezalizak zaten dira momentu hori kargekin zuzera egitea. Zut asko lortzen egia esan da. Hemen daude usteak apotonatutako borrokatzeko prest, baina zer egin, ez dute zer egiten. Daude hemen dago movida guztia. Hementxe. Fin, hemen beste odoloste bitxi bate lortu egiten dugu. Eta hor lortzen dugu ja, hortik ateratzea. Armada gehiena matxakatuta dekogu, baina benetan, geratzen zaiguna da super gutxi, topa super gutxi, eta hemen ditu generala eta gutxienez bi unitate gehiago fresko, fresko dituzu doloste. Hor gutxienez bi unitate general eta bi unitate gehiago ditu fresko, botatzen dizkigu gutxienez hau lortu egiten dugu pizka bat neutro utzi, eta hori guretzako abantail bitxia da. Hemen ja izan zen bat soldadu batzuk hila arte, unitate oso hila arte geratu ziren, hori benetan eskertu egin nuela momentu horretan. Zeren eta, generala superpesatu batekin, general pesatu batekin eta bat, hemen dago generala, la unitate, bost. Hiro eta bi bost eta generala. Hau asko eskertu nuen eta lortu nuenean nire kontrolplanean sartzea, benetan, asko lagundu egin zuela. Hemen beste mini-enbudu bat dekogu, berriz ere, 5 minutu. Kasu honetan, oberen egin zenuketena zen, izan litzateke hemendik bi erdiru tropa hartu, guztia flankeatu eta hemendik sartu. Eta orduan atzetik eraso egiten diozue eta
putada hutsa egiten diozu, benetan. Putada hutsa. Hori da, gomendatzen dizuetana olako kasuetan, bale? Bi sarrera daude, flankiatu eta estaletik eraso. Haientzako putada delako, klok bat bitan banatu behar dute eta hori kriston putada bat da. Baina ditzenetan nahiko antzeko gabiltzalako soldadutaz. Eta, nahiz eta freskoago egon, bitan banatzea nahiko fastidio. Hor saiatzen ez generalekin baita ere pizka bat laguntzen, generala fresko dagoelako. Eta orain haientzat bere topa pizka bat neke daudela, gure generala fresko dagoenez, gehiago minu egingo du edo ez. Noraitean neke hori besteen tropak naritzen dute, txartako burrukatuko dute, eta guretzako, toma, kupon sartu dio espata, hostia. Eta hori gure topak, haien topak narituko dute neke hori. Hor jauzi da bat. Gure soldatak ere hil egiten dira, bueno. Gure generala ondo aguantatu zuen, ondo lagundu egin zuen. Hemen gero eta gehiago lortzen du pizkat aurrera egitean, ez eta tropa batzuk atzera egin. Hor lortzen du pizkat mantentzea lerroa, nola baitean. General hor dago lasaitasunez, fresko. 10 minutu eskaz eratu egiten dira, hau bukatzeko. Hor ja general pizkat atzera egiten dut, deitu berrota osto ondo hogeitik. Nekatuta daude, hauek ezin dizut esan nola dauden. Baina, unitate hauek 32 eta 23 hauek ja erretiratzeko zorian, hauek ematen diete bonifikazioa, morala gehiago. Eta hemen, ez du zaiatzen naizela hau hartzen, 5 minutu geratzen dira. General oraindik fresko dekote, gure tropa batzuk daude burlukatzen iarte. Benetan, hori izan zen benetan sorte hutsa. Hemen ja lortzen azten gara dorrea ikusten dut edo, eta bidaltzen dut zuzenean unitate bat hartzeko. Generala bidaltzen dut. Posizio hau hartzeko, nabaritu ala ez, posizio hau behin hartuta asko lagunduko digu, hemen daukote generala prest. Eta hori tropa guztiak zuzenean bota egiten ditut. Osea, 5 minutu geratzen dira nik hau nahi dut. Maitu gure dut. Osea, maitu nahian nabil, bere general hor dago prest, pizkat atzea egiten du. Saiatzen da hau ez hartzea. Nik aldiz, hemen burrukan hasten naiz, zirean bai, eta gero konturatzen naiz, pizkat aurrerago, konturatu egiten naiz, ez duela... Beitu, generalekin flankeatzen diot, flankeatu nahian nabil. Holan... pizkat putada gehiago egin. Gerortzen da momentu baten nun konturatzen naiz, hau ez dagoela haiei kontra egiten ezer, orduan atzera egiten ditudala tropak, hau dorrea guri laguntzeko, eta horrek abantai oso handia ematen digu. Nahiko putada handia gaude hor, nahiko festeatuta, gure tropak ordu azten izeketa generalen izeketa super neke egon. Saiatzen dira hor txenez, zozera egiten dute. Gero erretiratu egiten dut, ez zin dudalako generala galdu, generala galtzea esan gure dauk partida burruka guzti hau galtzea. 3 minutu geratzen dira, gainera. Tentsio hemen neukan tentsio momentu, oza, gogoak hau bukatzeko alde batetik, gainera irabazteko. Zolako hemen kriston tentsioa zegoen hemen. 3 minutu, ia armada guztia galduta, irabazteko irabazita. Horren ezin nuena onartu zen denboragatik galtzea, haiek irabaztea denboragatik defentsa, putada utzi izango litzatekelako. 3 odoleste hauen ostean, putada utzi izango litzatekelako. Eta hemen jausten dio iaia erasotxari, hor jarraitzen du, generala erretiratzeko zorian dago eta orduan atzera botatzen dut, dudalako generala galdu nahi. Nahiko ondo egiten du alanda ere, 89 topa geratzen zaizkia haiei, 88. Pizkanak atzera goa, azkenean
peratzen dut eta zen dut, ostia, ez du, dorra ez du erazutzen. Eta orduan atzera botatzen ditut, 2 minutu eta 22 segundu geratu egiten dira, haiek 84 soldadu. Hemen ja tentsioan aritzen da. Horren esaten dut, ostia, baina dorra ez di erasotzen. Zergatik ez di dorra erasotzen. Eta orduan atzera egiten dut. Mendik gutxira, baina. Hor noa momentu oro negatiboak zahartzen, positiboak zahartzen, generalen habilitateak erabiltzen, baina oso garrantzitsuak generalen habilitateak. Minutu eta erdi, oza, minutu eta 50 segundu geratzen dira. Hemen da justo, atzera, kontuatzen ez duela erasotzen, atzera botatzen dut, baina haien posizioa orduan, atzera egiten dute orduan izaten dudana da, ezin dut atzera egin, osea, minutu bat falta da, osea, hil behar ditut ja, osea, mesedez. 79 geratzen dira, minutu bat eskaz, eta oraindik ez dut irabazi, eta oraindik irabazteko falta zait, 55 segundu. Osea, itxerako izango ditzateke honegatik galtzea. Generala ja ere urbildu egiten dut berriz ere. Ez eta superneke egon, ba, zehoz egin behar nun, 70 tropa geratzen zaie, guk ja hemen abantaia numerikoan nahiko ondo dekogu. Gara, gure tropak kriston neka degote gainean, soldaduak nahiko hor aguantatzen dute. 58 soldadu, 20 segundu, oso justo. Hau jazten dira ja pikutara joaten. Negatiboa sartzen diet hor. Eta azkenean Rotamar eta azkenean hor erretiratu egiten dira eta Victoria guretzako setio irazeiten dugu azkenengo segundutan. Gutxigatik, oso gutxigatik irabazi nun hau. Eta bueno, hau izan da gaurko saioa, espozun gustuko izatea, gustu izan bozoak ez zuen eta hurrengo horretela unoka hau.